Egunon, oporren gaur hartzen ditugu. Ikasturtea amaitu da eta amaiera borobil bat emateko asmoz, zuri abesbaza osatzen dugunok emanaldi txiki bat antolatu dugu. Gaurkoan 6 kanta abestuko dizkizuegu. Hasteko Jon Zaharra abestuko dugu. Parranda egun baten ostean lagunoi agur esateko ordua islatzen du abesti honek. Musika berriz Irlandako abesti tradizional batean oinarritzen da. Ondoren abestuko dugun abestia Loretxoa da. Loretxoa Benito Lertxunik plazaratuko lehenengoetako abestietako bat da. Euskal Herriaren eta orduan bizi zen egoeraren alegoria moduko bat da. Hau da, abesti honen gaia Euskal Herriaren askatasun kulturala izan liteke. Loretxoa Euskal Herria dela esan dezakegu eta umetxoa askatasuna eman diezaiokeena. Loretxoari begira
dabil uretan sartu eta irten. Abestiak dantza bat du. Dantza honetan txoria uretan sartu eta irtetzerakoan egiten duen mugimendua islatzen da. Oraingoan Banaja kantua entzuteko aukera edukiko duzue. Kongo hegoaldeko abesti bat da hurrengoa. Bertako haur eta gazteek eskolara bidean edo irteeratan pausoen martxa jarraituz abesten dute. Abestia suahili eta ingelesez da. Munduan ditugun beldur edo erasoen aurrean beti zuten jarraitzearen garrantzia azpimarratzen du. Jarrera baikorraz eta itxaropenez dute.